Protokoloari buruzkoa. Punto 12, proposición de vacante para cambio de denominación de la Comisión Informativa Permanente de Personal y Seguridad Ciudadana. Lehenengo eta behin, onartu behar da proposizio hau aztergai zerrendan sartzea, en primer lugar, hay que ratificar la inclusión de esta proposición en el orden del día. Beraz, gai haue, punto gai ordenean sartzearen aldeko bozkak. Puntu honi dagokionez, komisioetan azaldu izan zen, eta gero baita ere bozeramaileen batzordean hitz egin genuen. Printzipioz da, udal administrazioko gaia komisioren batean kokatzeko lekua aurkitu beharrean uste dugu garrantzitsua dela. Ez da maiztasun handiko gaiak ez dira izango, baina bai uste dugu beraien kokaleku bat aurkitu behar geniela eta proposatu genuen. Hitz egin eta gero, printzipioz honetara, heldu gara, eta hau da bakarrik. Eta eztabaidatzen zandan, Berta, ez? Teresa, ez? Leire? Lehenengo momentutik, batzorde ezberdinetarako planteatzen ziren gaien bilaketa, zentzugabekeria iruditu zitzaigun. Adibide moduan, hirigintza, etxebizitza, ingurumena, herri lana eta zerbitzuko informazio batzordea, izango litzateke bilaketa honen adibide bat. Hau izango litzateke adibidez matematikazko klase batetan irakasleak emango balitu ere literatura, biologia, erlijioa eta soinketako azalpena, bai? Hori esan da, bai estatu behar dugu denborak arrazoia eman dugula. Hasiera batetik zenbait gai batzorde bati geratu ziren, adibidez, informatika. Noizko sartuko dugu informatika batzorde batetan. Orain, gai hauek, irtetzen direna, kokatu behar dira, beste ezagita dagozen batzorde batzuetan. Orain dela gutxi, komunikazioko gaia kokatu behar izan genuen, horretarako aukeratu genuen enplegua sustatzeko eta turismoko batzordea, eta oraingoan berriro ere udal administrazio gaia irten da eta kokatu behar dugu langileria eta herritarren segurtasuneko batzordean. Beraz, gure bozka abstentzio kritiko bat izan da. Guzti honi esanez lehen azalbera eman dugu. Guk uler dezakegu zinegotzi batzuen ustetan zenbat eta komisio gehiago izan, hobeto. Baina, jakin dezazuen guk egin dugun kokapen hau guztiz moldatu egon dela egoeretara. Izatez, aldaketetara moldatzeko gaitasuna oso garrantzitsua da. Hemen lehenengo aldaketa izan zen, turismo arloa gehitu egin genuen komunikazioa gehitu genion. Komunikazioa gehitu genion zergatik?